Mapa mentalak oso erabilgarriak izan aldira ikasleekin lan egiteko. Ez bakarrik guk aurkezteko edo egiteko mapa mental bat haiei informazioa emateko, baizik eta haiek baitaren noski haien ideiak edo haien laburpenak edo haien sintesiak egiteko tresna hori erabiliz. Hasi baino lehen, nik izango nuke, mapa mental bat egiten denean kontuz ibili behar garela. Egiten badugu bueltatxo bat internetetik eta jartzen badugu mapas mentales, ikusten ditugun batzuk, benetan, nire ustez, pasada gutza dira. Nik adibidez ikusten badut horrelako bat, baina esango nuke aber nondik hasi eta nondik amaitu. Orduan, informazioan nire ustez izan behar da oso argia, garbi, ondo ikusi behar dana, eta ikusi bezain laster, ez dakit ezagutu behar dugu, edo ikusi behar dugu zein den mamia, eta zeintzu diren atalak, edo zeintzu diren kontutan hartzeko gaiak edo, ezta. Oso erreza da ikustea horrelakoak interneten, nik benetan esaten dut, ezin dut haiekin, ezin dut horrelako bat zabaltzen dudanean, ez da aztertu ere, eta orduan, saiatu behar gara beti simplifikatzen. Adibidez, hemen badaukagu bat mapa mentalak, eta mal, badauka adar batzuk, eta hortik aurrera jarraitu aldugu normal. Baina gero beste honetan, behar bada oso polita, ondo montatuta irudiak eta baina benetan hortik mugitzeko eta informazio osoa aztertzeko, baina zaila egingo zaigu. Orduan, lehenengo gomendioa da hori, erreza egitea eta erabilgarria. Ikusiko dugu era pare desberdin bat egiteko. Bat izango da Google Docsetan txertatzeko zuzen mapa mentalak, gehigarri bat erabiliz, eta beste bat izango da kanpoko aplikazio bat erabiliz, interneteko aplikazio bat. Noski, Worden edo Google dokumentuetan sortzen badugu eta hor bertan txertatzen badugu mapa mentala, erabilgarria izan alda. Horretarako erabiliko dugu kanpoko estensio bat, gehigarri bat. Gehigarriak dira, behar ezagutuko dituzue, gehigarriak dira programa txikiak, eginda daudenak, bai Chromen txertatzeko, bai Worden, bai kalkulo horrietan txertatzeko, hori funtzionaltasunak luzatzeko, zabaltzeko edo gauza gehiago egiteko. Badago pilo bat, gero utziko duzuet, honekin batera utziko dizuet zerrenda bat, eta hemen, instalatzeko, egin behar dugun lehenengo gauza da, dokumentu bat zabalik, daukagunean, joango gara gehigarrietara, komplementos, hemen ez daukat ezer, orduan, jo sakatuko dut deskargar komplementos, eta joango naiz, hori, gehigarria deskargatzeko horrira. Google Marketplace. Horretan, bilatuko dugu badago pilo bat, aztertu duzu pizka bat daudenak edo, hezkuntzarako gainera nahiko dago baitare, baina niri interesatzen zaidana da Lucid Chart. Orduan, hori jarriko dut, agertzen zaila, Lucid Chart Diagrams, eta aukeratuko dut ateratzen den lehenengoa, Lucid Chart. Hor daukagu ja instalatzeko edo, eta egin behar dugun gauza bakarra da, instalar. Continuar. Kontuare eskatuko digu zein konturekin, orain nagoen kontuarekin, eta permitir. Instalatu egingo da, eta, esaten digu instalatu dela, hemen daude gomendio batzuk edo, egingo dugu siguiente, listo, eta aurrera. Instalatu daukagu ja, itxi aldugu lehio hau, eta hemen daukagu ja. Bere lehioa zabaldu eginda hemen, Google Docs dokumentu ondoan, eta, agertzen ez bada, itxiko dugu, agertzen ez bada, joan behar gara berriro komplementoetara, gehigarretara, eta hemen ja agertzen dira, menu desberdin bat agertzen da. Diagramas Lucid Chart, insert edo date, berriztu daukagun bat. Horrein egingo dugu insert, zertatu, berriro zabalduko da, eta berriro eskatzen digu, hasiera batean programa batzuekin beti 2 edo 3 pauso egin behar ditugu. Baina bakarrik izango da, lehenengo aldiz, ez da? Googleekin logeatu, eta orain,
jango gara ja, Lucy Chart horrira, hemen eskatuko digu, zein den gure lanbidea, egingo dugu hezkuntza, irakaslea naiz, eta zertarako erabiliko dut, kolaboratzeko edo egiteko zehozer, jarriko dugu egiteko zehozer adibidez, eta nola erabiliko dudan, edo ez dakiz ere, hemen, berdin da, zera aukeratzen dugu. Esango dugu, star diagramin, eta esaten digu, egin dago kontua, bueltatu gu doxera. Berriro bueltatu itxiko dugu lehio hau dira pauso horiek, esaten ditudanak egin behar direla batzuetan pauso batzuk edo, eta orain bai, daukagu hemen, bestera batean, zutabea. Hemen agertzen dira ja my diagrams, eta orduan ja, hasiko gara sortzen diagramak. Berriro, baldinez badago lehio hau, berriro zabalduko dugu, komplementos, gehigarriak, diagrama Lucy Chart eta insert. Agertuko zaigu berriro lehioa, aurreko lehioa, eta my diagrams. Baldin baditugu, eginda, hemen agertuko zaizkigu, gero ja, txertatzeko. Baina orain egin nahi badugu berri bat, sakatuko dugu gehi botoian, aukeratu aldugu plantilla bat, hemen baditugu plantilla batzuk adibidez planoak egiteko, edo elektrikoak egiteko, edo horrelakorik, baditugu plantilla desberdin batzuk. Baina gu normalean erabiliko dugu edo plantilla hau, edo sortuko dugu berri bat. Nik sakatuko dut orain berri bat, eta berehala egongo naiz, sortzeko lehioan, aplikazioan. Hemen badago menu txiki bat hasiera, bideratzeko edo tutorial txiki bat, izango diogu nes pasatzeko, eta hemen ja hasiko gara gure mapa mentala osatzen, gero gorden zertatzeko. Hori ja, bigarren bideo batean ikusiko dugu.